Kaixo. Ondo zu? Oye, galdera bat. Zer ingo duzu azte honetan? Nire kuadriakoek esan didate San Blaseko jaiak direla. Bai, Abadiñoko oso tradizio polita da, nik ziur joango naizela. Eta zer egiten da San Blaseko guretan bat? Ba, jantzi tipikoa jarri, taloak jan, San Blaseko kordela erosi eta gehien San Blaseko pilak egin eta jan. Zenbat gauza ez, eta nola egingo dira San Blaseko pilak? Ba, ez dakit baina nire itzitza eitzen ditzu. Kaixo. Aitzitza, zu San Blas bat egin behar zenoan gaur, ez? Bai, erobileko da, San Blasa. Bale, ederto. Aitzitza, Bai. erakutzi aldoztasun nola itzen dira San Blasak? Bueno, hautsa erakutziko du, dira. Hementako ingrediente danak, zeruko da den, prestaten egonaz, mazi etxeko. Gero 2 ordu egon bihar dau, tapata, tapu baten, hasi aurretik formak egiten. Neko duzu, ontsasekoa da, bale? Bale. Maiatzaren 14. egunian, Orioko herriko barraren aurrian, balia agertu zan behatzik aldian. Handia bazan ere azkarra ibilia, bueltakan zebila. Azkenean supergozoak daude. Bai, oso gozoak eta gainera tradizional itxura dekote. Bai, ikusi duzue, San Blasak onenak dira. Bai, horren urtean berriro. Galdera, zer ingo duzu azte buruan? Ba, San Blasak... no, te toca yo. Zenbat gauza ez? Bai, Nada. Ay, que soy yo las dos cosas. Creía que era Neko. joder, Nagore.